Mairen ator, besteak beste Gasteizko irudiak, Enrique Zuazu, arratsaldeon. Gasteizti zatoz? Bai, baina ez oso lanpetute korrika. zabiltz. Oso lanpetute zabiltz. Bai, korrika ez. Ez, Eusko Ikaskuntzako itxalditxo bat genukagunan goizean, eta ordu biterdietan bukatuta ez eban emoten denporarik. Bestela errez, Gasteizetik hona korrikan errez, baina pare bat ordu terdi behar, ez? Eta gonbidatu bat dakarzu, eta horea zeuri, itxiko etzut, alain aurkezteko. Alan Ulazia, mendarotarra, zintzilari gaztea, berak Leioan eta gero Lalagunan Kanariasen ikasi zuen fisika, astrofisikaren arloan, eta gero tesia bertan egin zuen Euskal Herriko Unibertsitatean zientziaren filosofian, eta ordutik ona da Eibarko Euskal Herriko Unibertsitateko Ingenieritza Eskolan energia berriztagarrien diploma bat ematen da eta bertan irakaslea da. Eta, bueno, berak beraz egin du fisika, zientziaren filosofia, ingenieritza, da gainera, izatez ere, liburuak idatzi izan ditu. Garaian, pare bat oindala 20 urte, irabazi zuen Eibar hiriko ipuin lehiaketa. Bakizu Eibar hiria oso importantea dela. Eta hango ipuin lehiaketa ere irabazi zuen. Mundu mailan ezaguna, ala zorionak. Eta liburu bat ere idatzita dauka Arnoko, Mendaroko Arno mendiko piztien eta bandiduei buruz. Gauz asko egite dituzu, alain. Esaten gabiltzenien eta gonbidatu eta arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Gonbidatu edatorreni esaten dugulako jartzen diogu izena eta holan rotulazioa esaten zaiona holan bere kargu bai jarrikeran. Esan du, jarri fizikaria, baina gero energia berriztagarri buruz hitz egingo dugu, irakaslea da, idatzi egiten du, gero ikusiko zer dan, fizikaria zara. Bai, ni fizikaria konsideratzen naiz, bai. Igual hiperaktiboa izango da, ez? Eklektikoa. Eklektikoa. Hiperaktiboa baino, eklektikoa. Zeri buruz idatzi ipuinak aipatu ditugulako, baina ipuinak bakarrik ez. Hemenik badaukate txuletan, bomba atomikoaren sortzaileari buruzko libururen bat ere idatzi duzula. Bai, Oppenheimerri buruz eta Manhattan proiektuari buruz. Hori ere oindala beste Arno piztia eta bandiduak eta liburu hau garai beretzuan oindala. Ia 10 urte ateratako gauza dira horiek. Gehiago literaturara eta ikatzen itzanean gehiago. Oina zientziara eta ikerketara buru belarri, denborarik ez olako placer txikietarako. Halere, hainbat esan dugu, hainbat atal eta hainbat disiplina zure eklektikotasun horretan bilduta, zerk kezkatzen zaitu, zer daukazu ikergai momentu honetan? Momentu honetan, Eibarko eskolan energia berriztagarrien gradua sortu gendu indala 5 urte, eta ni fluidomekanika arloko arduraduna naiz, eta energia eolikoa eta itsas energia irakasgaien arduraduna ere bai. Orduan hor gabiltza jotazu, irakasle moduan eta ikerketan ere haizea eta itsasoa aztertzen ze energia dakarten eta hori nola aprobetxatu daitekeen pixkat aztertzen. Bada momentuena horri buruz berba egiteko? Enrique, energia berriztagarriak berbetan gabiltz, itsasoa, haizea, alde baten jarrita dago, oso garrantzitsua dalako, baina testuinguruari begira, nola zaudete momentu honetan horretan dihardu zuenok? Testuinguru interesantia da. Gertatzen dena da, bat horrela ematen da banean, edo apustu garbi bat horrela ematen da banean, beti goten direla atzera pausuak, ez? Ikusi besterik ez dago, estatu batuetan oin Trumpen aukerak eta ekarri duna zentzu horretan, ez? Baina, Europa mailan, batez ere Ipar Europan, herrialde nordikoetan badago apostu garbi bat, batez ere haize energiarekiko, Eskozian ere inbertsioa handia egingo dituzte, laster jarriko da martxan munduko lehenengo haize errota flotante egin osatutako parkea. Ahi ba. Eta kontuak atera, olako batek 6 megabatioko potentzia daukala, gigabatio batera iristeko olako 100 baino gehiagokin, 200ekin iritsiko gineke, hori da potentzia ematen diguna zentral nuklear batek, gaur egun. Da haizea itsasoan konstantea da, oso leuna da, oso aprobetxagarria, ez da hain intermitentea, ez? Orduan, hor badator apostu garbi bat, hor iparraldetik onaino ere iristen den. Azkenien etorkizun hori izan beharko delako, bai, ez da?
Alain? Bai, nire ustetan hori izan behar da, etorkizuna. Eta baita ere, guk gaur egun daukagun energia konsumoa maila honetan eustea, berez petroleoaren bun batetik gatozen, gizarte mota bat gera. Eta ezarri dugun energia konsumoa gure gizartearentzat, denbora luzean eustea orain erabiltzen dugun moduan zaila izango da. Orduan, energia konsumoa jetxi eta beste energia iturri hauetatik ahalbidetu energia behar dugun hori, ez? Iritsiko gara, barriro, atzetik aurrera hasi dugulako elkarrizketa, Enrike lagundu behar didazulako, Alain zergaititan erakargarria zuretzat azaldu behar didazulako, hemen jarri didazuelako, zure ikergai ez gain, kognizioari buruz hitz egingo dugu, zer dan hori, hizkuntza lantzen du, logika, analogiak, horri buruz hitz egingo dugu, zergaitik Alain, Enrike? Zergatik, Alanda izatez nire kuadrillako baten, Pedro Zubiaurre, nire kuadrillakua, Ibartarra, berak ikasi zuen filosofia eta lagunak dira. Eta itxuranez tertulia filosofiko egiten dituzte. Eta oindala igaz, ero izan zen, Gabonsarretan, laugarrengo jintonikian ero, Pedro Zubiaurre hasi zen filosofiari buruz hitz egiten, eta orduan Alanen izena eman zidan. Eta hortik aurrera garatu dugu, pixka bat elkarlan hau gutxienez zientziaren zabalkuntzari dagokionez, ez? Eta gero banik begira egiten zituen gauzak, benetan anitzak eta aberatzak topatu nituen, da zu bezala harritu ninduan zelan pertsona berak egin alduen Arnoko piztiei buruzko liburu bat, gero Oppenheimerri buruz, eta gainera gero aditu bezala gainera irakasle eta ikerlaria izan energia berriztagarrietan. Badauka bideo bat gainera oso polita, ez dakit gaur ikusiko dugun ero ez, baina unibertsitateak editatutakoa laburra, ez baina 3-4 minututan azaltzen dozu hor, Euskal Herrian ematen dituen energia berriztagarriak ematen dituzten aukerak, ez? Gusten gabiltz? Bai, zer den aizea eta... paraje derra gainera hori nun da, bideo hori etarata? Gure eskolako teilatuan, hori aize errota hori berez propio esan genien enpresa. Da hori paisai edar hori nungoa da? Zuk ondo dakizu bezala hor, Eibarko pareta. Eibarko izaten paraje edarra, ez? Eibarko aran sakonetan gabatua. Filosofo bi ditu dela mai gainean. Eta konturatzen bazara, urdin da gorriz margotzeko eskatu genion enpresari aize errota hori. Eibarko koloriak. Ondo, zehaztapen garrantzitsua ginez gero. Bi filosofo... Lehenengo mailan egonik ez, Bi filosofo ditu dala, zientzialari ez gaina, aprobetxatuta, Enrikeren tesia eta teoria dalako leku guztietan matematika dagoela, eta azkenien sinustu beharko dut, Alaineri galdetu beharko diot, ia leku guztietan fisika dagoen. Berbegin dugulako, irakurriko dut, ondo esateko. Oppenheimer fizikari honek, bomba atomikoa fizikoa da, lan egiten du, bomba atomikoa asmatzen du, baina gero konturatzen da, bere erabilera txarrak zer ekar dezakeen. Orduan damutu egiten da. Damutzen bada, arazo politikoak ekartzen dizkio honek guztiak. Zuen lana nondik begiratu, ikaragarria izan daitekelako edo, ez? Bai, Oppenheimeren kasuan nik uste paradigmatikoa ala zentzu horretan. Bera ere tipo eklektikoa zan, sanskritoz irakurte zaban, filosofia orientalaz aditua zen, eta garai hartan Bishnu hinduismoko jainkoaren zera bat, zita bat esan zaban, ikusi zabanean lehenengo bomba atomikoa, txampiñoi hori nola gora igotze zen, lausala zen, eta danak beldurtuta geratu ziranean zientzilari guzti horiek zer egin dugu, ez? Eriotza naiz, eriotza naiz munduen suntxitzailea, ez? Zaldi famatua berea. Eta arrezkero, nik uste dut beraiek, eta ez da Oppenheimer bomba atomikoaren asmatzailea, han kriston talea zeolako, munduko fizikari honenak nagusi, baina gero zeuzkaten euren menpe ez dakizen bat ingeniari, eta gero ez dakizen bat teknikari azpitik, ez? Hortik hain bat premio sari Nobel atera ziren, historiako proiektu gazteak, bai. teknologikorik haundiena inungo zalantzarik gabe, ez? Eta Oppenheimerrek, han nik uste dut momentu horretan dana laneak zeudenean, zeukaten han zeuen ezagutza zientziaz eta teknologiaz, historian egon den, ez? Momentu handiena izango zen, denak buru belarri horretan, baina erabat, hain jakintzuak izan da, erabat ignoranteak ziren politikoki horrek eukiko zuen etorkizuneko esan nahiaz. Bazuten beldur bat, beti bezala,
guk ez badugu egiten, naziek egingo dute lehenago, eta hori bada ere. Egia, beldur horren baitan itxita, eta azkenean haiek gartzela batean moman zainduta zeuden Los Alamosen, hori egitera iritsi ziren, ez? Sormena badagoelako literaturari buruz berrotan egon gara, baina zuen lanien sormena badago oinarrian. Bai, orain esaten zabiltzen da, energia berriztagarriak. Esan didazuna, hidraulikue horrek sortzen dagoen energiarekin, energia nuklearraren energia ordezkatu daiteke. Hor beti zabiltzate lanien sortzen etengabe, bestak beste zure tesia behortik joan da sormenaren analogien inguruen eta bar? Bai, ni tesia fizika, ni beti fizikari buruz egiten dut lan, bai aplikazioetan, kasu honetan haizearen da itxasoaren energia, orain. Baina tesia egin nuenean, fizikaren oinarriak interesatzen zitzaizkida, nola sortzen da fizika, nola egituratzen da teoria fiziko bat. Eta sormen lan horretan, analogia edo konparaketa, metafora literaturan, edo hiperbolea dena literaturan zientzian izango litzake, muturreko kasura eramatea arrazonamendua. Gauza horiek gaur egun zientzia kognitiboan eta zientzilarien buruaren edo pentsatzeko moduaren azterketan guk deitzen duguna da instrumento euristikoa direla. Euristikoa, zentzu gregoek esatu zituen zentzuan, zentzu zaharrean. Etorren adibide txiki bat esate baterako ondu lertzeko? Metafora izango litzatekena zientzian da muturrera eramati esate baterako? Bai, adibidez ez dakit, ulertu hasieran argiari buruz pentsatzen hasi zirenean eta argia partikulaz osatua zehola pentsatzen zen, Newtonek pentsatzen zuelako, Newton darra zen orduan fizika klasikoa eta Newtonek agintzen zuen, Newtonek zen ortodoxia, orduan. Partikulak izan behar dira, zerbait ura bezala, tantanak, ez? Tantanak ura osatzen duten bezala argia horrela petzatzen duten. Baina gero Hughes etorri zen eta esan zuen ez, uin bezala eta olatuak edo beste uin mota batzuk, ez? Aztertzen, uinen propagazioa, guk ikusten ditugun uinen propagazioa, lako balio du matematikak, balio du baita ere argiaren, ez? Propagaziorako, hor dago analogia edo metafora argi bat, oso urrunak ematen duten bi gauzen artean. Olatuak eta argia ematen dute, baina badaukate hor, ez? Eta Mendaroko bandido horiek badaukate zer ikusirik honekin ez, ez? Hori beste aparteko... Hori kuadrilako asunto bat izan zen. Kuadrilako asunto bat. Kuadrilako daukagu mendi ingeniero bat, Ibai Portu, tesina egin zuena Arnori buruz, da gero beste kuadrilako bat, Paula Eras, ilustratzailea dana, eta Mañas, ere bai, antropologoa, hemen zerbait egin behar dugu, hemen daude mito, ahosa jasotako mito bat, jaun beltzi buruz, txomin beltzi buruz, Mendaron Robin Hood bat daukagu hemen, eta ez diogu propagandarik egiten. Da, gero, Robin Hood benetakoak gezurra omen zen. Aristokrata batek asmatuta ipuin bat omen, da, beraz igual Mendarokoa zen egiazkoa. Halere, zuekin berbetan, eta zuelako jendi ezagututa, konturatzen naiz, oinarrian badagoela disiplina arteko sare bat, zalantza barik, niri galdetuta, zer da hau danan oinarri zen? Kultur esango zutelako. Denrikek matematika, eta ja sinisten dut. Eta alain entzuten egon, eta fizika, esaten duguna. Jatorrian dana ziren bat, ez? Newtonen garaira artean fizika eta matematika lotuta zeuden, eta gero, nik uste dut edabideekin gertatzen den bezala, ez? Oin esaten da, ikusentzunezko, ez? Kasetaritza, lehen kasetaritza zan, ez? Utzik, ez? Ikasten zena, oin dago ikusentzunezkoa, zientzian garaian hori gertatu zen baita, ez? Matematika jatorrian zen, jakin alzena. Eta gero ja hortik hasi ziren beste adar guztiak, ez? Fizika, filosofiarekin, logikarekin, analogiekin, sormenarekin, lortzen duzulako? Bai, azkenean... Nola lantzen dau? Bai, azkenean, nik ere matematika, ez toki guztietan da, sinisten, nik fizika ditzen diot, Enrikek matematikaren aplikazio zuzen horri deitzen dionari, baina fizika azken bat finean matematika aplikatua besterik ez da, ez? Odan bai, idea berdinekoak erala uste dut zentzu horretan. Aurrera ginaz, beste baten gonbidatu beharko zaitxut, denpora oso txartu nabilelako gaur, nik Luis Amalaugarren erregea irakurritaia begiak hasten zaizkidalako jur-jur egiten bere kuadroa datorkeit burura, askotan ikusi duguna bertatik bertara gainera bere ule baltzorrekin, bere kaltzerdi hoiekin. Handik bi erregetara iritsiko zelakon Maria Antonieta, horren beste maite dudananik.
berak asmatutako makina bati buruz berak finantziatu. Bueno, berak finantziatu parkatu. Errege, eguzki errei sol, zan hau oso absolutista zan, honek asko agintzen zuen. Eta dirua zeukan finantzatzeko. Dirua zeukan, Versaillesen bizitzeko bai, eta zer gertatzen da, zenan makinaren bat egiten du. Bai, bueno, hor daukat publikazio bat, zera, material didaktiko bezala proiektuka ikasteko fluidoen mekanika. Eta Marlinen makina, Marli izan zen inventorea, da Luis Amalauarenak finantzatu zion, Bernoulli eta garaiko fluidoen mekanikako zintzilari handien garai hortan sortutako makina, ziren noria flotante handi batzuk Sena ibaian, Sena ibaia beraren abiaduraren bultzadakin mugitzen ziren, da mugimendu horrekin berarekin Sena bertako ura ponpatzen, bonbeatzen zuten, mendi baten gainetik Versailleseko iturrietaraino. Eta iruditu zitzaidan oso proiektu kompletoa zela eta oinarrizko gauza irakasteko ikaslei, proiektuka ikasteko interesgarria zela, gainera historia ere barnean egonda, ez? Horren astarrenik badago orain Versaillesera bai, joan esker ikusten da. museo bat omen dago, ni nahi zegoen, Parisen bai dago. Bueno, inor aste santuan badoa, badauka zer egina, ez? Marlinen makina maketa ikusi. Zederra Versailles. Bai, ez da. Bertatik bueltaka Maria Antonietaren oe berde hori. Ez dut ikusi. Horrei begire goten nahi, urrenguen zin dagit makineri begituko txatina, eta ez sobrekamari, bai, areri begire goten nahi ni. Esango dugulako besteak beste, alaina interesatzen zaizkizu meteorologia bebai, azkenien dara lotute dagoelako bebai, erreketatik tresna ponpatzeko energia hori gustatzen zaion pertsona bati, meteorologia segurazki interesatuko zaiolako, energia berriztagailea bebai, eta esaten gabiltzena dana horrelako lotura bat eginda, proiektuak egiteko, gazteek proiektuak egiteko, zemuzko osasuna azken galdera nire aldetik, zemuzko osasuna fizikak momentu honetan Euskal Herrian zuen ikasleek ikusita eta zuen ikergaiak ikusita? Bueno, bai, agurtu lehenengo nire ikasleak. Eta bai, ikasle guk energia berriztagarrietan Eibarren bazka huia 300 ikasle, kurso bakoitzeko 300 sartzen dira, eta oso bokazionala denez gradua, eta gutxi eskaintzen denez, estatu mailan, baita Europan ere, jende asko egiten du eskabidea eta ikasle oso onak eta bokazionalak etortzen dira. Odan, bueno, osasuntzu ikusten da eta enbajadore onak eukiko ditu etorkizunerako, energia berriztagarrietarako. Jolin, ikasle oso onak, irakasle bikainak, gunerik ederrena, ez, ikasteko. Zer hobe, ez? Pentsatzen nabil, beti amaitzen dugunien tartea usaten dizudalako Enrique, noiz etorriko zara berriro zita bat jarri behar dugu. Pentsatzen egon naiz, alainekin zita bat egin behar dudala zure bizkarretara. Bai, Zeu etorri barik. Eibarri buruzko monografiko bat. Bideokolan elkarrizketa bat, hemen gai asko eta ari asko geratu direlako oso ezberdinak euren artean eta bitxikeriz betetako ikergaiak izan dituzulako esku artean eta danak aipatu bari geratu garalako, orduen alain, telefonue, jote matzuten horretarako izango dela. Barriro be zita egiteko hemen hau zago. Bueno, ikaragarri ederra izan delako zu ezagutzia. Enrique eta zuri eskerrik asko onelako gonbiatuek ekartzen. Bai, bueno, ni badakizu harria jaso eta geroan topatzen dudana ekartzen dizu dela. Onena beti, ez? Onena beti. Perrotxikorik onena beti, ez? Horra itxizatozu, bai. Claro. Bilatzaile hona zarelako. Hala ere, bat bakarka. Badaukagu, bakarka egin behar dugu. Aste santu ondoren, ez? Apirilean noizbait edo ez, ero maiatzan. Etorriko zara apirilean. Bai, lanpetuta zabiltzate, ez, apirilean karrerak ero ez dira zerbait. Ba, txerrendula hitza eta guasko maite garalako. Baina etorriko zara eguntxo baten. Bai, noski. Bizok egingo olako filosofatu. Tet. Matematikari buruz, esan duguna, kulturari buruz, fizikari buruz, hemen guztia lotuta dagoelako, eta osasun honien gauzen bitartien danok, ederto joango dalako dana. Alain Enrique, mila esker. Berdin. Izaroren